Salome Campos igeriketa zeharkaldiaren 5. edizioa ospatu dute irailaren lehen asteburu honetan Bermeoko portuan. Lehenengo gaztetxoen txanda izan da 500 metroko kategorian. Lehen igeriketa froga honetan Álvaro Martínez heldu da 3. Enaitz Goñi 2. eta Ernesto Martínez izan da irabazlea mutilen kasuan. Nesken kategorian Irati Bengoetxea izan da 3. Iraia Aranbarri 2. eta Usue Etxeberria lehenengoa. Markel Barrenetxea eta Lore Andrea Ferestrau izan dira heldu diren lehen bermeotarrak lehenengo froga honetan. 1500 metroko frogan Unai Arruabarrena izan da irabazlea gizonen artean 19 minutu eta 26 segunduko denborarekin. Eta 18 segundu geroago heldu da Aritz Aguilar eta 20 segundu geroago Miguel Benito. Emakumeen kasuan Alba Romero heldu da lehenengo 19 minutu eta 45 segunduko denborarekin eta minutu bat eta 19 segundu geroago heldu da Leire Martin. Eta minutu 2 eta 24 segunduko ezberdintasunarekin heldu da Ainhoa Martin. Andoni Mendiguren eta Sara Merino izan dira lehenengo bermeotarrak 1500 metroko tarte honetan. Kategori nagusian, Izaroko irlara joan etorria osotu dutenen artean, Bergara Igeri elkarteko Oier Eraina izan da 3. Bidasoa 21 taldeko Nikolas Ilarramendi 2. eta ordu bat 3 minutu eta 58 segunduko denborarekin Ilarramendiren taldekidea den Ion Mujika izan da 5000 metroko distantzia hori osotu duen lehen gizona. Emakumeen kasuan, Kairoskor taldeko Ana Vega izan da 3. Bidasoa 21 taldeko Amaia Zendoia 2. eta Galdakao igeriketa taldeko Andrea de la Era izan da kategori honetako irabazlea ordu bat 13 minutu eta 33 segunduko denborarekin. Bermeotarren kasuan Aaron Llorens eta Orbanje Luzarraga izan dira lehenengoak 5000 metroko froga honetan. Igerilari elbarrituen kasuan, Urtsi Martin izan da lehenengoa 500 metroko frogan eta 1500 metrokoan Richard Oribe heldu da 3. Kermar Urreta 2. eta Iñaki Erauzkin lehenengo.